noches, Nanda. Ay, por. Bueno, es un on, ¿eh? Azkenik iritsi da una, bi txapelduna etorri diala, eta hasteko aurkezpenak, bai. Hemen gaur gurekin bi txapelduna ondi etorri dira, Amets Arzaius, bai, bera... Bera Hendaian bizi, bertsolaria, errealzalea ere bai, ez, Amets? Bai? Kazetaria ikasketaz, eta besteak beste, ba, 2013 urtean Euskal Herriko bertsolari txapelketan txapela jarri eta defenditzen ari da, txapel hori, orain. Eta, bueno, atxalo handi bat, Amets? Eta beste alde batetik, Einauzu Bikarai, eh? Ondarroan jaio, bizkaitarra, errealzalea. Eta bueno, realeko hainbat kategori eta sansen ibilita gero, ba, okerrez baina guztien, zazpigaren denboria aldia duela lehenengo taldean, atezain bezala. Txalo bero bat, venga! Bueno, eta aurkezpenekin eta ongi etorrekin hasteko bertso saiotan egiten dan bezala agurrak abesten ditugu eta bueno, ni ere saiatuko naiz nire agurra egiten ere bai, bale? Amets eta Einaut etorri zaizkigu, guztiek ongi etorri emean behar diogu, beren esperientzia kontatzea helburu, kirola eta kultura hemen buruz buru, kirola eta kultura hemen buruz buru. Benetako bertsolariak agurra egingo dugu. Egun on denoi hemen txegatoz, izketara ta kantura. Zuek bai ondo piperregin ezen jautan ere kontura. Euskal Herria ezagutuaz gatoz biokurre etxura. Baina urrengoan zuek etorri Hendaia eta Hondarrura. Bueno, ba, guain bizkat elkarrezketatxo bat egingo dugu. Eta lehenengo galdera Einauten zan dihoa. Einaut, zuek izarren ligan jokatzen duzu, eta zubietan ere izar asko biltzen zate egunero. Eta jakina egin duke bizkat, Erreala Gipuzkoako taldea izanik, euskararen presentzia nola erabiltzen duzuen egunerokoan, zubietan zaudetenean, badakit gozaldu, batzutan gozaldu, bazkaldu, lo egin ere bertan egiten dezutela. Eta, bueno, zuen artean, taldekideen artean, eta hor dauden, ba, bueno, entrenatzaile, desberdinekin, eta nola bizi dezuten pixka bat euskara mundu hau. Hau, ba, eguerdi gara. Gure taldi, ba, bueno, euskari jakin oso moerun, ba, taldekide asko arroik uti, ordu ba, gure hartin euskaraz txendu berroa. Eta egiz izan, ba, gure tadin atzerritarra pebaraz, da, bueno, eurakin erderaz berroa txendu. Gu normalin goba,
ba, adibidez, ni bai Imanol Agretxeaz, edo ni Markeleaz, edo ni Mikel González, edo Anso, edo danok euskeraz etxe dober, ba. Ba, igual ingurun, bara, igual atzeretar bat, edo Txoi bat, edo Carlos Bela bat, ba, bueno, ba, ba erderaz. Baina egunerokotasune euskeraz etxe dober, ba. Gexen bat, ba, ba, hoxe. Erre gure etxe bentsate euskeran etxe dober, ba, eta atzetik beti arrobixan be asko txenda euskeraz berba, herri txiki izetako ba, gazte asko erazelako be bai, eta da, bueno, ba, Donostiko jenti be bara, baina normalin herri txiki izetako jente ezberdin izaten da. Eta, bueno, gure kasu be ondaron euskeraz txenda berba eta gure etxin be bai. Eta bueno, ba, horre dana bat dute, ba, egunero goizkuntzi euskerire, on, atzerritarrakin erderaz edo izaten da berba. Eta atzerritarrak hitzak eta pentsatzen dut ere pixkanaka joango diala ezagutzen edo beraiek ere kuriositatea egiten dute euskeraren inguruan. Bueno, bai, kuriositate bai, ze antzanin euskeraz euskerako berbak ez jakin izan da, ba bueno, ba eurantzako oso arraro izaten di. Eta bai, baina nitzako pixkateak esagoi posatu biako euskeri. Bueno, eso da pentsatzen dut Ondarrokoa izan da zuen lagun artean kuadrillan eta ere euskeraz biziko zalan herrian, ez? Pentsatzen dut. Bai, nire inguru guztiek izan ni erderaz, ba Donostire 15 urte asko nitxanin ikasi neban, Donostire aian nitxanin egiz izan bueno, erderaz ondo lertzen eban, baina arazo asko neukan ba adibidez artikuluekin eta ela eta honi dena, ba bueno, ba eguneko berrota mara txene eta ikarte mara ondo, baina, bueno, gero ikasi neman. Orduan, ba, ondarrun egunero gotasunin, ba, beti euskara zen izan dut. Bara, bale, eskerrik asko inat. Eta, Mets, a ber, zu, Hendaiara, pentsatzen dut, Hendaian euskalduna izatea, zaitasunak aguko dituzula, eta, bueno, galdetu nahiko nizuke, bueno, a ber, ze nola moldatzen zean egunero gotasun hortan. Hendaia ezagik behar bat jakingo duzu batzuk nun dagoen, baina justu Gipuzkoaren ertzean Lapurdin muga pasata beste aldean dago, ez? Eta Hendaian, ni Hendaiarra naiz sortzez, eta Hendaian bizi izan naiz bizitza guztia, naiz orain pixka bat bueltak ibiltzen naizen. Hendaian euskara hirugarrengo hizkuntza da herrian. Hendaian lehen gehien hitz egiten den hizkuntza frantsesa da. Hendaian bigarren gehien hitz egiten den hizkuntza gaztelera da, eta Hendaian euskara hirugarren lekuan dago. Horrek ez du esan nahi, ni ikastolako aurra naiz, Hendaiako ikastolakoa, eta gure lagun artea, ba, txikia izanik ere, Hendaian gehienek frantses ikasten baitute. Lagun arte hortan euskaraz egiten dugu, baina Hendaian euskaraz egiten duguna behar badagara hamarretatik bat, edo kalera atera eta askotan euskararen bidean nekeza da, orduan. Ez da erresia, baina beti pentsatu izan dut geurean dagoela. Geuke eusten ez baldin badiogu azkenean ingurua frantsesten doa eta inguruak frantsestuko gaitu geure, eta orduan geuke eusten ez baldin badiogu ez dute egingo besteek eta norberak bere kontzientziz eta bere erabileraz eta bere ba, indarrez pixka bat eutxi behar dio hizkuntzari. Nik uste dut, bueno, hemen ez dakit nola izango den, hemen Urretxu Zumarragan pentsatzen dut euskarak askoz presentzia gehiago izango duela, baina hala ere presentzia gehiago duen lekuetan behira, zuek gaztetxoak zarete eta zuen gandago eustea horri eta ikastolan eskolan ez ezik bakalean ere erabilera bat ematea. Eta batez ere, Hendaiara zoaztenean edo geu onuntz gatozenean, ba, guk elkarrekin euskaraz egitea, ba, Hendaia ura bezala euskararen herria da, eta nahiz eta kanpotik jende asko etorri den, ba, haiei dagokie euskaraz ikastea eta geuri haiei erakustea euskaraz egin behar dutela bertan bizitzeko. Bueno, abetz, eta zure, ez dakit kuadrillan ere, baina Einauti egin diodan galdera berdina. Kuadrillan, lagun artean, han Hendaian, ze hizkuntza erabiltzen duzuten? Ni gure lagun arte hurbilean, hurbileko lagunekin euskaraz gehiena, baina gure kuadrillan batzutan frantses ere entzuten da, eta hor, ba, bueno, eguneroko borroka izaten da.
pixka kuadrilla zabalagoan, ba, endaian joan ezkero gure lagun artetik kanpora pixka bat, edo ni kirolean ibilizan naiz, da kirolean, kiroleko lagunak eta asko frantsesak dira. Orduan, endaian zeuk nahita eretena euskaraz ezin duzu egin, eta frantses egin beharra izaten duzu, baina bueno, ba, pixkana ia bidea egiten dugun alde hortatik, eta ba, geu lagun artean mintza saiatzen gara euskaraz egiten dena. Bueno, orain bientzako galdera bat, gazteak izan da, orain dikan gazte sentituko zatela pentsatzen dut, eta euskal musika pentsatzen dut gustokoa edukiko duzutela, eta galdetu nahi nizueke, ba, ze euskal talde edo bakarlari gustatzen zaizuen. Nik ez agitegi esan garbi zer esan, ni txikitatik musika pixka bat entzun izan dut, batez ere euskal musika, eta ba, hasi Mikel Laboatik eta Berritxarrak arte, ba, estilo guztiak ia. Ba, bai, gu pixka nerabea ginenean, ba, negu horriaken bukaera eta hori izan zen, negu horriak eta sutagar eta horiek entzun izan genituen ikastolan genbiltzanean, baina gero, ba, esan izut, edo bai, Benito Lertxundi, Mikel Aboa, Mikel Urdangarin, Kentzazpi, Gatibu eta horiek denak ere entzun izan ditut, eta ez daukat bereziki gusto musikal bat esateko neri hausia gustatzen zait da besteak ez, denetik entzun izan dut egin esan. Ni gaxen bat, ba, hoxe, on beti entzun izan dut bai euskal roka, gaxen bat, ba, bueno, ba, esan da bena, honek ba, lehen eskizu zanetik bebai hone gatiburanea, ba, beti onda horre bai ba, zutagar, berritxarrak, SEA, governors, batzuk barrexauak, beste batzuk zarrauak, ba, bera ebaristo bebai, eskaia Fermin, bedan ba, kortatu dutik esatu noan ni, gero neu, gero, ez da, euskal musiki gaxen bat, ez, orduan ba, eta gero atzerritarra gai biskate, entzuten dut, bai. Baina normalen euskal talde entzun dut zuaz. Bueno, oso ondo, rockeroak diala hauek, Bueno, guen tes azkartxo bat proposatzen dizuet, bai? Ni galdera batzuk egingo dizkizuet, eta zuek alde zuten erantzun. Eñaut, taldeko bromazale nazin da? Taldeko, ba, bestakit, Dani, gero, Dani Estrada, gero, bestakit, ba, horri bitzen dira, beti, xirikatzen, ba, Markel, gero bera, Charlie Boy, con Carlos Martínez, bestakit, horri bitzen dira, beti, tira biren. Eta bueno, atzerritarrak bai txori ite honek fama guti bai, abila tio radarra jotzen elkarrai. Eta, bueno, beste, gexen bat askori, ez da bat bakarra bera. Eta bertxotan, bromazalena? Sotan bromazalena, nik esan gobe jo maia dela. Justu, bera, hemen zuen herrian urretxun sortutakoa, gero zu maian izan, baina beti humore gehien taldean jartzen duena, da bai txapelketetan ere gu nahiko serie egoten gara, eta txistosoena eta pixka hausten duena seriedade hori, eta lagun honenetakoa momentu horietan jo nahi egiten da. Beste bat, taldean gehien laguntzen dizuna, arazo bat okezunean, edo gehien laguntzen dizun taldeki dira? Bueno, ni fola naizte kolektibo izan nahiko individuala da bai, holan eta bueno, hori egiz izan ez da bat peona, da gero eta individualizago gara bihurtzen, ze gaur egun da zen teknologia guztiekin eta lehen bentsate egiz izan bakartetan eta biltzen ginean, ontsi be bai, baina honen treke mobil, iPad eta honekin gauza guzti ikusten da bizkat, ondion da gizago gara zatitzen dala, oza, bueno, bakar da iz, atzaren geletan beha honen, lehen binaka ginean eta hon banaka jarri gatxue, entrenatzaile barrexaz, eta, bueno, eta, bueno, nik bentzai dut, gero eta individualizaten dure fugula, eta ez da hori bape turkizunako ona. Baina, momentu txarretan, ba, bueno, ba, lehen komentatzen dut, bueno, jente asko, urte askotan egon gaba, Anso, Mikel González,
Besta, ba, ni beti ondun eukitxua zu bai, eta da ez segura bakarrik, baizik eta beste, ba, Dani, Markel, Beraima bai, urte asko elkarra zeoneran, basta, ba, ja, ez da, ba, igual urte bete nahi zuntratu, ja, urte askotako relazio ire, ez bakarrik lehen motaldi, non mazien urte guzti, atzera ba, bai, ez da, bai, ba, ba, alkarrei laguntzeko beti prest, erose, momento txarra torrenin bai. Argi dago talde lana egiten dutela ere, bai? Eta, bueno, bertxotan, gehien laguntzen dizun pertsona hori? Gu bertxotan gehienekin oso harreman ona daukagu. Osea, aste bururo ibiltzen gara bat edo besterekin, eta askotan binaka bakarrik ere bai, eta gainera urretxura etorri behar baldin badugu saio batera, maiz elkarrekin etortzen gara autoan. Ni genu gehiakin goxaten, ba, izan behira, gure gu baino belaunaldi pixka zarra okoak bai Maialen, Lujanbio bai Unai Iturria gai Igor Elortza, Jon, hoi denekin ni oso harreman ona izan dut beti eta beti lagundu izan didate pilo bat eta orduan ba hoiekin geldituko nintzateke. Bueno, eta azken galdera, beti berandu iristen dan taldekide hori zen da? Edo zubietara, edo bertso saiotara beti berandu horren, azkar dakizu, amets? Normalen, azkena iristen dena bertso saiotara beti ni izaten naiz. Erreza, berandu iristen dena ni. Gure taldea Juri Bertsitxe. Ba, normalin amaiketan aztena entrenamentu eta hamar derrezitako egon biga bertan. Baina aurten multek ez dozku jarten. Lehen azan multa jartezkun. Minuto bat berandu bai, ja isun ez eukasun. Baina aurten ez tanez, ba, Juri igual etorten da, bala orden gitxietan eta ba, berara da, aurtengo desastriena bentsat. Bueno, esan gaur, hamar derritan geratuta gendela eta bia puntual etor direla zitara, eh? Bai. Bueno, saioakin aurrera jarraitzeko, bertso eskola gaizurin ere baditu bertso eskolara joaten dira aurrak eta puntua jarriko die ametxin, eh? Beraz, igo gora bertsolari txikiak, bai? Eneko Eraz, Ariz Legorburu, Asier Urkiola, Asier Etxani eta Julia Lozena. Poztasun bat itzela neure bihotzean eta irri fartxo bat Espainien ertzean batipat aitaz eta amaz oroitzean. Ni berekin elkartzen naizen bakoitzean parre egingo duzu ontaz oroitzean gauez hasten gara ta bukatu goizea. Nik txikitatik ongi badakit euskara, baina helen esan duten daiarrak gara, tan euskeran bidea askinek ezada. Listo, venga, oso ondo, eskerrik asko. Txalo, ega, gabe. Bueno, orain zuen txala da, galdera badakit prestatu dituzuela. Orduan, hasiko gera, laugarren maila batekoak, zari zeinek guazin zu. Andoni?
Fuerte, eh? Zer da bertsolaritzatik gehien gustatzen zaizuna? Neri gehien bertsolaritzatik, egia esan bertsolaritzak eman dira lagun artea, ba, jendea ezagutzeko aukera, bai bertsolariak beraiek eta bai herrietako jendea, eta baita bertsoari esker, ba, Euskal Herrian barrena ibiltzeko aukera izaten dut, ba, saioak izaten dira, ba, Gipuzkoan, Bizkaian edo Iparraldean Lapurdin edo zein legutan, eta aste bururo batetik bestera ibiltzen gara. Orduan, niretzat bertsoak duen politena da, lagunak egiteko aukera eta herri pilo bat ezagutzeko aukera, ba, gaur Urretxura etortzeko bezala, hori zen. Zer sentitu zenuen errealean hasi zinenean? Bueno, aposa, dixe, azken finin beti amestezu gauza bata. Baina urte askotan zauxe lortu nasean eta datzanin, ba, bueno, ba, futbola ikasteko ba, aukerek eta onena eta taldeik guztokuena. Aparte, ba, ni beti realzari izana, Natxe Ondarrun bizi, Ondarrun bizkasi izan. Nire atxetxe realeku izan eta nire ama mezketarra da. Orduan, ba, pos handiz ere zen bat. Ez ondo, ezkerrik asko. A ber, beste galdera bat, laugarren... Zuri ba. Ba, Zeltan kontra bigarren mailan jugatu gendu natzan urreneko partidu. Aurreneko maila altza gineana. Ba, nintzako xixan zen, bai partidik eta aurkigarri zena eta futbolin bizi duten momentik eta da posgarri zena bai. Ez izango bat gine, zer izango ditzak. Nire txikidatik beti amestu izan dute eniautu bezala izatearekin, baina konturatu nintzen amagoste da amasei urtekin, ba, hankaik etzi dutela asko laguntzen. Orduan nik, ba, nire mutikotako ametsa beti izan da futbolean, kirola asko gustatu izan zait, eta futbolean eta futbolari izatera iristea. Eta gainera, umetan beti pentsatzen nuen lortuko nuela, ez, zerbait lagunduko zidala eta lortuko nuela, baina, bueno, bira, etzen gertatu eta ez dut hortik frustrazio hori ekarri izan, eta horrek bira bersotan edo beste gauza batzutan segitzeko bidea eman dit, eta gainera, ba, futboletik lagunak egiteko aukera edo futbolaz beste erabatea disfrutatzeko aukera, eta orduan, ba, saiatuko nintzateke berriz futbolari izaten, baina uste dut hortarako ni baino hobea izan behar dela. Laurita. Zein izan zen zure lehenengo taldea? Jaun, zuri. Aurrera Ondarrokoa. Nei guztak, ba... Mamarrotekin hasiko nintxean, futbolin, eta... Ama bosturte arte aurrera. Daia ama bosturtetik gaur arte, ba, realin. Zein adinekin komeni da bertso eskolan hastea? Ni oso mutikotan hasi nintzen, aitak nola bertso eskola Hendaian berak ematen zuen, ba, 5-6 urterekin hasi nintzen, baina behira. Ni uste dut oso berandu arte badira beste bertsolari batzu, ba, uste dut Uxue Alberdi edo Irazu edo oso berandu hasitakoak, behar bada 16-17 urterekin hasitakoak, naiz talenago bersozale izan, orduan, bueno, gaztetxotan zaletasuna baldin badago da aukera, ba, astea beti da hobe, baina ez da sekula berandu. Gero ere hasi liteke bersotan eta hala ere bersotan bidea egin. Zein da lekuriko berena bertso bat botatzeko? Ba, behira, askotan leku handiak eta behar bada finalak eta hola jendearen gogoan gelditzen dira, baina nik bersotarako askoz nahiago ditut leku txikiak, berso azkari edo berso afari edo behar bada 30 lagun dauden lekuak eta ez 2000 lagun, 30 lagunekin askoz komunikazio gehiago daukazulako eta askoz gehiago ikusten dituzu, haiek ere eta gehiago komunikatzen duzu eta nik handia baino nahiago du leku txikia bersotarako. Zergatik aukeratu zuen atezaina izatea eta ez aurrelaria? Ba, bueno, hori gade, nope, ez daiz, seguro. Ondion, guetak, gaketzen nire ez daiz zerantzun.
Ni egiz izan, hasiera-hasieratik izana atezane, nahi izan, ez dut egin beste gauze guen. Eta gaur egune bai, jokala izateko, nintxan ibiliko futbolin. Osa, ez gazta gustaten jokalari baten, ba, bueno, etxetaben, ba, bueno, ikusten dana. Ba, ez laterala, ez zentrala, ez pivoti da ez delanteru. Ez da, portero hasi nintxan, eta ondien gauz asko gatik azteko, eta ba, hortxe mundu guztaren gazta. Da, ez da izi atxik. Adibidez, nire atxik igual porteru zolako, ez que lopez da igolan portero nahi neban, eta argi neukan portero nahi neban laixan, eta hortxe nabek ondien burukan. Zure taldea zarra zaude? Zeta. Errealaz oso arro. Gainia urte aspaldiko urtik natxe aurteko ezan joan aixan, gauza honak egin jau eta lana ondo jo bebai, panorazi bat txekotan, eta arrona bebai, nire talde guztiaz bebai, juntan zazpi urtin, ba, gauza poletxak urtezku. Horrek ez da hori izan, momento txarrak be, futbolin asko din dire. Baina oso pozik nahi nazen taldi ez. Zer da zuretako bertso garitza? Ba, niretzako bereziki jolas bat hizkuntzarekin eta ba, ideiekin edo pentsamenduarekin sortzen den jolas bat. Eta gero niretzat, ni bersotatik bizi naiz gaur egun, orduan lanbide bat edo ogibide bat ere bihurtzen zaizu, baina berezi ni mutikotan berso eskolan hasi nintzenean erakutsi zidaten bersoarekin jolasten eta lagun artean ongi pasatzen eta saiatzen naiz eta lanbide izaten denean pixka bat serioago hartzen duzun, saiatzen naiz umearen percepzio hori edo jolasaren gustu hori ez galtzen eta bersoari horti begiratzen. Elkar ezagutzen altzen urten aurretikan? Bai, ezagutzen duen elkarre gaur baino lehen, ba, badira urte batzu guztu dute, ba, nik noski ezagutzen duen bera nien futbol zalean naizelako oso, eta reala ikusten askotan egon naizelako, eta nik gehiago jokatzen askotan ikusi duen. Eta lehen esan duen bere egun realean bizi izan duen egun politenean ere han nintzen anoetan, eta gogoratzen naiz, eta hor da gehiago ezagutzen duen, baina gero ba, Baskariren bat edo beste egin genuen bersolarien batzu eta futbolari lagun batzu bola lagun artean da handik aurrera ezagutzen dugu elkar eta bai nik lagun honenetako baina hundia. Bertso zaletasunan duzu? Ez, da gainera gure iguaren lagune hemen faltan dala jagoa ez da oso. Ez da, ni gametze esautzen dut, ba, bueno, berake komentaban baske batetik, ametz beti esautu izan dut, bai. Ametz oso gomatu Euskal Herri izan, aparte, ba, bere bertzo mundu, ba, gero kultura mailan be bai, lan asko ina belako. Baina, elkar esautzen ga, ba, hoxe, ba, handixi baska antzetik, eta, bueno, amistade handixi lehor duen duen, eta gizi izan, ba, askotan egoten gara alkarreaz. Da, gizi izan oporreta be urtero juten gara, eta amistade handixiak hau. Eta, adibidez, nint bertzutatik ez dute zautu. Bai, zautzen eban, baina ez nani bertzu sali. Orduan, ba, bera niaz etxen dago deskonekta, zen nint bertzu kustutatetxein berba, baina nint beraz ez, bere fula usatik gago. Orduan, ba, Pareja hona txin dugu. Baltasku bestik ibarra nahiago, hona entrenamentu da eta ezin izan dugu. Ametxe jarritako puntu batekin bertso bat botako zenuke? Ez que ez da bertzota amets. Parai amets pomaurana eta, bueno, parai teori isi, baina engone bana osa, lotzateko nintxan eta ez neban bat ipe joko ondo. Hori gero guain ez, baina gero bazkalduta gero edo igual ingo du. Gaur egun bertso lan izan izi daude.
Batzuk bizi gara bersotatik gutxi gora bera. Ez behar bada rockeria hundiz, baina gira ni bersotatik bizi naizen neurriarekin, eta ni bezala beste ba, Maialen, Lujanbio, Andoni, eta beste batzuk behar bada beste lantxo batzuk eginez, baina nagusiki bersotatik bizi dira, beraz. Bai, guk suerte hori daukagu dira, bersoa gustatzen zaigu eta bersoak bizitzeko aukera ematen digu, hori bai ezagizu sekula noiz arte. Ba, gu aste burutan saio bat edo bi eginez bizi gara eta deitzen digute bi hilabete lehenago edo hiru hilabete lehenago. Orduan nik ez dakit, hemendik sei hilabetera edo urte betera, ba, ni bersotatik bizitzen segitzen halko dudan, baina momentuz behintzat. Ba, eusten dio daukera horri eta egia esan privilegiatu esan ditzen ez. Nola konpontzen zara zure taldekideekin, zen norekin hobeto? Bueno, taldekide guztikin ondo erutena. Gero ba, hoxe, ba, urtitan zier, ba, jentia ze trato nago hartzezu, da, kasos gexagoa balorantezu, da, hobeto zautu jo bai, eta, ba, bueno, ba, adirazteko, ba, ba, gauza garrantzitsuk eta hola, ba, bueno, ba, batzukin, ba, ba, lehen esan duten jentiaz, ba, gexagoa komunikatena. Baina, generalki, taldein, giroso nara eta danak inondo konpontzena. Ba, egi esan nik momentua pixka gogoratzen dut 2013an zen eta momentu oso polita bezala, baina ez dut nabaritzen nik aldaketarik txapela irabazi nuenetik ona edo txapela irabazi baino lehen. Eta egia esan nahi baduzu, momentua beti esaten dut, baina egia da askoz intensoago da askoz poza handiagoa sentitu nuen duela 5 urte buruz burukora pasan nintzenean Maialenekin. Ba, duela urte terdi txapela eman zidatenean, baino horrek ez usan nahi sekulako poza eman zidan. Eta, bueno, batzutan sentitzen duzu responsabilidade pixka bat, edo saioetan ardura erantzi pixka bat, baina saiatzen naiz pixka bat txapela aztuta bizitzen, eta, bueno, batzutan gehiegi behar bada, baina uste du lortzen dudala txapela pixka bat kentzea gainetik. Burun, bueno, bueltaka ibiltzena beti, bastai, gustatuko lestake zeuen edadeko gaztik, ba, bueno, ba, bai erakusti, ba, portero guztatzen gona izati, ba, bai erakusti, ba, ba, bertako zelar mobiu, zen, ba, bueno, bertako portero izati, zen, ba, bestai, ikusten dut horro dion mundu bat ala aurretik, eta zuen edadeko gaztik, ez dala ondo, estilo ondo entrenaten. Ez dala holan metodo bat entrenateko. Orduan, ba, nik guztien dut oso garrantzitsu lehena hori, ze azken finin gero gustaten batzu eta nahi izan batzu futbolin segien portero izan da, gazte-gaztetatik hasi behar dela, batez be bai gesto teknikok burun sartzen. Orduan, ba, gustako lestake, ba, hartu txiki-txiki txasti, eta pazientziziak, ba, bueno, ba, geldike, ba, mejoraten hori pertsoni, ero horre pertsona. Zure familiako norbaitek zer ikusia du bertsolaritzarekin? Bai, nire aita, nire aita bersotan ibiltzen zen, eta berso eskolak ematen ere bai, orduan guri batez ere etxean aitak transmititu digu txiki-txikitatik ba, berso zaletasuna edo gure etxean oso presente gonda. Bera baino lehen uste dute inor etzela, bai berso zaleak behar bada aitona monak eta hola, baina bersotan gure etxean aita hasi zen. Eta nik galdetu izan dira aitari berari nola hasi zen eta aitak esan izan dira aita da goiatz bidani ondoan herri txiki batekoa Gipuzkoakoa. Eta esan izan dira beren garaian bersotan hasteko edo izan behar zela oso ona, edo bestela oso lotxagabia edo bestela mozkortuta hasten zela bersotan. Eta galdetu izan jo, behar nola hasi izan da, esan zian desente erandako egun baten hasi izan da bersotan. Orduan, ba, ni aitan mozkorraldiari esker naiz gaur egun bersotan, ibiltzen naiz. Norri izan da, futbolari izateko gehien lagundu izuna? Bueno, gezin, lagundu iztana neure ama izan da. Ze, bueno, azken finin beraz bizi izana, ba, bueno,
bizitza guztiok, endute, bueno, zazpiurtean nore kaboi bizina zela, edo zazpiro sortzen ez da, no fijo. Bane, bai, azken finin, basune adi eta dakatela, ba, bueno, ba, unero zelan, baneuaz junzan, eta, bueno, nire atxak ezin izan ba, bane presente dote zela hor beti, bane, hoxe, bane, hori ama esan gure ban, ze, hoxe, ba, atzaren bidei askori, jurbiza erri txiki guztiz eta, hor dut egizak, azte buru kentzetzu bai, atzaren, eta, bueno, ba, azte, askora hondo ustela, ba, nire ama esan dut esan bat. Ja saioarekin amaitzeko, eskatu behar diet, lenguan irakasle batek esaten zuen pertsona famatuak edo garrantzitsuak etortzen zirenen eskolara, ba, liburutxo baten fantazitzea egula hori, ez, gain zurin. Liburutxo batean firmatzean, orduan, atzo erosi gendu liburutxoa, eta eskatuko diogu, firma bat edo ez zer gauza sartzea hemen, bai? Eta hemendik aurrera espero dugu, ba bueno, orea dute berai lehenengoak izatea bisita liburu honetan sinatzeko, bai? Bueno, eta bukatzeko ere beste, bueno, oparitxo bat edo eman nahi diogu eta azaldu guk hemen hemen ikusten duzun hon artean egindako lan bat daukagu urtero guk egutegi bat ateratzen dugu eta horten leheno pixkator komentatu ez dute galduta ibilizatela Urretxu Zumarrako kaletan eta horten gaia izan da, egutegiaren gaia izan da, zein izan da? A ber? Kalea, gure herritako kalekin egutegi bat atera dugu eta bueno, bai eskatuko nuke igual bi irakasle atera eta bereari batea. Txarro bera bat! Idoia! Venga! Esker beroenak eman, guretzat, lujo handi bat izan da bitxapeldu nahue gure artean egotea. Eta bueno, ez dakit urrongo itzorduan une dingo dugun, edo Ondarrun, edo Hendaian, ikusiko dugu. Edo Lekeition, edo Eusko Norun. Orduan, ba bueno, mila esker eta bueno, ba, venga, ondo pasa. Eskerrik asko.